Gaurkoan txalakari. Kaixo, Inigo Gastesi naiz, 25 urte ditut, donostiarra naiz, eta, alde batetik aktorea naiz. Ez dakit. Nik usteet, beraiek mundu hontan ibiltzea, nei eman dit mundu hau ezagutzeko aukera. Ez dakit igual beste aukera izango nun, ezagutzeko. Baina seguru nago, beste alde batetik ezagutuko banu mundu hau, interesa berdina izango zala. Joder. Ez. Lehenengo galdera zen, esperientzia Goenkalen ibiltzea oso politia. Nik ezautzen un Goenkale txikitatik, Osaba ibilia zen. Eta, okera hau sartu zanen, oso politia. Eta gehien bat, edo bereziki ikasteko, zenik kristona ikasi dut Goenkalen. Horrengo galdera zen, sukaldean ez. Naiz hain trebea. Gustatzen zait, baina, kanpoan bizi izan naiz, eta, nik ibili naiz sukaldean, baina, naiz hain trebea. Eta emakumeekin, ez da. Saiatzen naiz, baina ez. Egia esan, nik kasu hau gogoratzen nintzen, baina nik gogoratzen nintzen txikitan zerbait entzutea, baina ni oso txikian nintzen, hau agertu zanen, epaiketa eta dena agertu zanen, nik eukin nitun 9 urte, 10 urte eta nintzen asko gogoratzen. Eta gero hasi, esan zidatenen hartuta nola, eta pixkat investigatzen eta irakurtzen, gehiago jakin nun gai honi buruz. Eta gogoratzen naiz, lehenengo eguna entsaioekin hasi ginela, bukaeran egon ginen 4-5 pertsona hasi ginen hitz egiten, heldu batzuk zeren, eta gai guzti hontaz hitz egiten. Gero nire pertsonaiakin saiatu naiz, justo nire pertsonaia ez da hain lasa eta zabalaren laguna edo beraiek, eta ez da Guardia Zibila da apokatu bat, justo karrera bukatu dula, eta orduan saiatu nintzen bere beste objektibo batzuk bilatzea, baina oso zaila da, klaro, objektiboki hartzea, baina saiatu nintzen. A usted y a mí. Izorratu nahian ahitu! Gaur ondarribian kristoltiko jatoina! 7 atentatu 3 hilabetean. Hau ere gura aurka daukau, ez? Torturatzaileak dira, odolotzeko hitzaileak. ¿Les torturaron? Zu ez zabil justizia bila, zu mendeku bila zabiltz. Sí, como... Baina nek anaiakin beti izan dut, nahi guztot. Nire ametsa, nola galdetu didazun lehen zinemaldiarena, nire ametsa da anaiakin proiektuak egitea. Aktore bezala edo ekoizle bezala, ez dakit. Baina, gero hola hitzaiten hasi famosos o direktores, ez dakit, asko dare. Baina, zuzendari berezi bat ez dakat, baina aktoreak asko, Tom Hardyrekin, adibidez. Ere galdera da, ikusi dituzun euskal taldeen zuzenekoen artetik, zeinekin geldituko zinateken. Ez dakit asko ezagutze dien, nik uste gehiago ezagutuko dela denbora pasatzekon, baina behin Antiguon, Donostian entzun nun JUS taldea, JUS, eta netzako gehien gustatu zaidan musika taldea. Zergatik? Ez dakit, kristonen gantxata nintzelako kontzertu guztin. Nire galdera zuretzako da, zein dan zuretzako gehien gustatu zaizun euskal telesaila, historia guztien, eta gastronomia aldetik ea daukazun sukaldari berezi bat zuretzako, eta esai guzu zein den zure jatetxe, ez dakit gehien gustatzen zaizun jatetxea, eta zergatik.